Elkarrekin egingo dugun bidaia, Plena Inklusionen 5. plan estrategikoa. Plena Inklusion, Espainia osoan adimen edo garapen urritasuna duten pertsonak eta beraien familiak ordezkatzen dituen elkarte mugimendua da. Pertsona horietako bakoitzari eta euren senidei laguntzen diegu bizitza proiektu propioa aurrera eramaten, bizitzea merezi duen kalitatezko bizitza. Pertsona guztiak eskubide osoko herritar izango diren, gizarteratuta egongo diren eta aukera berberak izango dituzten gizarte zuzena eta solidarioa lortzeko ere ari gara lanean. Zer gara, adimen edo garapen urritasuna duten 140.000 pertsona. 235.000 senide, 40.000 profesional, eta 8.000 pertsona voluntario. Ia 1.000 elkartetan eta 17 federaziotan elkartuta Espainia osoan eta Zeutan eta Melillan. 2015 urtean konpartitutako etorkizuna imaginatu genuen bidaia berri luzeari eta zirraragarriari ekin ahal izateko. Agian ez duzu gogoratuko, baina modu batera edo bestera Plena Inklusioneko parte baldin bazara, ziurrenez zure elkartean edo topaketaren batean urritasuna zuten beste pertsona batzuekin, senideekin, profesionalekin edo voluntarioekin elkartuko zinen, etorkizunari buruz pentsatzeko. Gogoratzen duzu egin zenuen ekarpenura, orain emaitzak ikusi ahal izango dituzu. Elkarrekin ibilbide komuna markatu dugu, datozen urteetarako bidaia plana. Egin dugun lehenengo gauza lortu nahi ditugun zerumugak markatzea izan da. Gai hauekin erlazionatutako 9 zerumuga dira. Urritasuna duten pertsonen eta euren senideen bizitza, gure erakundeetako bizitza eta lana, lortu nahi dugun gizartea, eta bidean gurekin izango ditugun aliatuak eta kideak. Zer da lortu nahi duguna? Urritasuna duten pertsonen erabateko herritartasuna. Familia bakoitzak laguntza partikularrak izatea bere abaguneak kontuan izan gabe. Pertsona guztien berdintasuna, inklusioa eta duintasuna bermatzeko gai izango den esparru juridikoa. Sareko lan gehiago eta aliantza gehiago gure ingurunearekin. Erakunde gisa hobetzea, eraldatzea, egokitzea, berriztatzea, teknologiak baliatzea. Aldaketa eta belaunaldi erreleboa gure erakundeetan. Ikusgaitasun eta gizarte irudi handiagoa eta hobea. Gure eskubideen defentsa eta eskaintzen ditugun laguntzak eta zerbitzuak behar bezala bateratzea. Gure elkarte egikundearen koordinazio handiagoa eta baterako ekintza. Elkarrekin identifikatu ditugun zerumuga horietako bakoitzera eramango gaituzten bideak edo errepideak. Bide horiei gure etorkizuneko erronka izena jarri diegu. Urrunera heltzeko zerumugek eta erronkek gure bidaiaren mapa osatuko dute. Baina orientatzeko ezinbestekoak ditugu bideari eusten eta ez desbideratzen lagunduko diguten brujulak. Brujula horiek puntu kardinalak erakutsiko dizkigute. Gure iparra, gure xedea da. Urritasuna duten pertsonentzat eta euren familientzat lortu nahi duguna. Mendebaldea, gizartea da. Ekialdean gure erakundeen baterako lana. Hegoaldean gure baliabideak eta gaitasunak. Amaitzeko, gure bidaia planak espedizio taldeak izenekoak ere ezartzen ditu. Gure erakundeetako eta inguruko pertsonek osatutako taldeak dira. Eta zerumuga bakoitzaren erronkak aztertzen laguntzeaz gain, aurreratu egingo dira heltzeko modurik hoberena adierazteko. Adimen edo garapen urritasuna duten pertsonek, euren senideek eta erakundeek elkarrekin aurrera egitea eta erabateko inklusioa eramango gaituen bidaia horri ekitea behar dugu. Gure bidaia zurea ere bada. Eskerrik asko bidea egiteagatik eta erabateko inklusioa eraikitzen jarraitzeagatik.